txikitatik ibil naiz pelotan jolasten, da beti izan da ametsa ez, profesionaleta iristea, da guztua. Espero zen duen, hain azkar izatea, edo udazken honetan bertan izatea? Bueno, azenen esperantza beti jokaztu, baina igual behan dugu igual esperantza, zait. Igual urte bukaeran, baina bueno, itxi zaigo aukera eta pozik guztua. Txikitatik ibili gara hemen ez, ja ez da izan urte gaxo gintzen pelota eskolan, 6 urtekin nola. Eta azenen bagoin arte, beti frontoien da, beti bilia guztua frontoien azenen. Ibilbide gogorra izan da edo konturatzeako ja... Bueno, azenen beti daren momentu txarra eta honak. Igual, egune bat zare oso ondo, horrek beste egun baten gauza izi ondo ateratzen, da bajoi puntu baita. Denetikan, gora bera asko. Barriola pelotari handia da ez, da oindik azazpi urte ditu eta oindik goi mailan dau, eta seguraski iratzi nahi bali badeu, partio gora izango da. Lehenengo gure lasi biltzeko, eta ero pixanaka gure juten gehan ez. Egunero entrenatzen, da pazientzikin, da importantena da atzenen goraka jutea. Ez estankatzea, eta zen beste nivel bada, beste ritmo bat dau, eta espero pixanaka hobetzen jutea, eta hori da zen helburua. Gero ikusiko du, noño gan iritsio, ez, bintzat denek maiakin da guztua gatzea. Hilen 27ako nola ikuste zuzure burua? Bueno, alturak baita hitz egin dut, lehen justo zorion duzin da hitz egin deula partidu buruz eta pixka, eta egon lasei nago. Jokirik baita askotan jolastu parejata eta guztua ibilgea normalen, da espero debutan egun baita partidu txukura egitea. Txikitan segitzen batez ere Ruben Beloki, eta gaur egun Zabaleta eta batez ere Zabaleta da gustu gona. Pelota gutxigo fallau, konstantego, pelota gehiago arrimau, azenen demorakin da espero ikasten jutea eta gero eta hobetzea. Guzti ibiltzen marien frontoien, segitzen jolasten. Azenen hori importantena, disfrutatzea frontoien da gero egunen baten suerte bali mago bate, o gauzak ondatatzen badio, hobeto. Baina, bueno, ez dela disfrutatzea bintzat.